Portugaleteko Peñota auzoan bizi diren musulmanek meskitaren premia zuten aspaldi honetan eta gaur ametsa bete dute. Bizkaiko beste herrietako musulmanak ere bertaratu dira, euskaldun hau tarteko. Auzokoak musulmanontzat gure konbidatuak dira. Auzokoek islamian badukie eskubide oso handia gure gainean. Eta guk zor diegu begirunea eta traturik onena, emon aldugun traturik onena. Zenbait zinegotzi, elkarbizitzarako udal teknikariak eta Elakuria fundaziokoak izan dira inaugurazioan, baita ezkerraldeko ikasgeletan islamdar fededunak dituzten helduen hezkuntza zentroetako zenbait arduradun ere. Baikor agertu da udal teknikaria, lehendik ere Portugaleten elkarbizitza eta bitartekaritza formulak erabiltzen direlako gatazkak gainditzeko. Denen hitzetan gaur, elkar ulertzea, tolerantzia eta aurre iritzia gainditzeko premia. Islamdarrengana jakin-minez hurbildu eta gauza asko ikasi dituela aipatu du Ezker auzoko batek eta musulmanei eurei ere pazientzia, errespetua eta jarrera irekia eskatu die.